egia da, mundua aldatu dela, eta inoiz baino abiada biziagoan aldatzen ari da. Etorre guztiak egungo testuinguruan eragiten du. Eta ze esango dizuet, ba hain zuzen ere horregatik, testuinguru berri eta aldakor honetan are beharrezkoago delako hizkuntza politiketan ere jauzia egitea, erabaki genuen prozesu honekin jarraitzea. Alegia, esan dezakegu, testuinguruak eragin duela kontseiluan azeleragailua zapaltzea halako prozesu honetan. Hemen gaudenok, gizarte justu, berdinzale eta kohesionatu baten bila ari gara. Bat egiten dugun eragileok, euskararen normalizazio prozesuaren ondorengo faseari begira, honako helburua adostu dugu. Euskararen erabilera erosorako baldintzak sortzea. Horretarako, hizkuntza eskubideak eremu guztietan bermatu beharko dira. Hala nahi duen edonork ez dezan euskara erabiltzeko inolako eragozpenik izan. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu eta eskubide hori gauzatzeko erabakiak eta baliabideak eskatzen ditugu. Gaur-gaurkoz, oraindik ez dira erabilera erosorako baldintza horiek betetzen eta beraz, horiek sortzea izango dugu helburu. Helburu hori lortzeko norabidean bi ardatz nagusi definitu dira. Ezagutzaren unibertsalizazioari dagokionez, euskaraz eroso alitzeko gaitasun egokia izan behar da. Euskaraz alitzea ez dadin suertatu beste hizkuntza batean alitzea baino deserosoago. Euskara eroso erabiltzeko espazioak sortu, garatu eta elkarlotzea bi eremu bereizi ditugu. Eremu geografikoa, auzoak, herriak, eskualdeak eta eremu soziofuntzionala, administrazioa, ikastetxea, lantokia, denda edo eta baita eremu digitala ere. Horain zer, etorkizunean nola jokatuko dugu, izan ere, gaur badagokigu etorkizunaz hitz egitea. Eta horretarako, hiru lanildo aurreikusi ditugu. Lehenengoa, batuz aldatu, edukia zabaldu eta eragile gehiagorengana iritsi. Oraindik jorratu ez ditugun gizarte eremuetara, gizarte esparruetara iritsi behar dugu. Gizarte esparru batzuetan, oraindik iritzi ez garen eragile horiengana iritzi behar dugu. Eta nola ez? Hizkuntza baten normalizazioen prozesuan herritarra da motore. Eta horiengana ere iritzi behar dugu. Bi, batu zaldatu arloetako estrategiak definitzen hasi. Gai izango gara lehentasun hauek finkatuta elkarrekin urratsak egiteko. Bagia esan behar badizuet, kontseiluan sinetsita gaude, baietz, hori posible dela. Eta horrexegatik, arlo-sarloko lanketari ekingo diogu. Azken finean, arlo-sarlo puzle baten piezak izango bagina bezala, ez? Euskararen normalizazio prozesuaren puzlearen pieza gara. Eta pieza guztiak ondo aukatu behar dira, baina denek eta behin jakin behar dugu pieza bakoitza nola eta non kokatu behar den. Eta hirugarren erronka, batu zaldatu. Lehen ere aipatu da, adostasun sozialetik, adostasun politikorako jauzia egin beharko dugu. Lagunok, zenbat eta gehiago batu? Are eta gehiago aldatuko dugu. Eta bagoaz horretara, batuz, aldatuz. Mila esker.